a la piccola tumpairen, responde la piccola tumpa, Jesus Maria jainkoa zen. A la piccola tumpairen, responde la piccola tumpa, Jesus Maria jainkoa zen. Ai. Zeñando gabonak ailegatu dira, gabonak, gabonak. Zima jende, eta ni konturatu gabe. Bueno, primeran egongo gara hemen guztiak batera, zuaren epeltasunarekin baietz, Ay, bueno, estar alrededor del fuego siempre ha sido un momento estupendo para contar historias, para hacer música, ¿verdad? Bai, belaunaldi, Aiton amonak, haien bilobei kontatu izan dizkiote. Hauek, haien semei eta horrela bizirik mantendu dira gaur egun arte. Bai. Barkatu. Ez du nire burua aurkeztu. Bueno, batzuk jakingo duzuen hor naizen, ez da. Galtxagorri naiz, Olentxer eta Mari Domingiren laguntzele fina. Eta zuek? Bai, ziur nago gaur artistaz inguraturik gaudela, baietz. Entzungo dugu rengo abestia? Ongi etorriak etxera. Barkatu. Pero
Alaken, wep, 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 wep. A la pecula tumpa iren, responde la pecula tumpa, Jesús María Jainkoa zen. Bueno, hoy estoy seguro de que lo vamos a pasar estupendamente todos y todas juntas. Para eso hemos traído un montón de sorpresas. Bai, ekarri ditugu abestiak, ekarri dugu musika pilo bat, ekarri ditugu kalamareak. Kalamareak. Malabareak. Zelako burua. Bueno, baita ere, musika tresna herrikoi pilo bat ere. Ondoren, datorrena, aspaldi, infernuko auspoa deitzen zioten. Badakizu zergatik? Entzun bezain pronto, jendeak, dantzan eta algaran jartzen zirelako. Badakizu ezertaz hitz egiten ari naizen, ez? Trikia! Baina orain, laguntzaile batekin dator. Zein izango ote da?
qué música tan bonita. Hacen la triqui y la chirula juntas, ¿verdad? Egun hauetan, lan da lan, dabiltzaten lagun pare bat dauzkat. Bueno, eta guk galtzagorriok pilo bat laguntzen diegu espentsa, Bai, Olentzero eta Mari Domingi dira. Baina egun hauetan, kaletik ikusten badituzue. Gorde sekretua, bai? Haiek, Olentzero eta Mari Domingi, umeen sekretuak gordetzen dituzten bezala. Hurrengo abestia, Olentzeroren sekretua da.
eta sekretetaz hitz egiten, hablando de secretos. Bueno, no penséis que a los galtxagorris nos suele gustar mantenernos escondidos de los humanos, bai? Basoen gaudenean eta norbait ikusten badugu, zuaitzen atxetan izkutatzen gara inorkez ikusteko. Bueno, badaude salbuespenak, Bai, mendietan dauden hartzaiak, haien ardiak zaitzen dituzten bitartean, denbora asko ematen dugu haiekin historia kontatzen eta jolasak asmatzen. Begira, egingo dugu guztiok elkarrekin, hartzai batekin asmatutako jolas bat, bai? Begira, jolas honetarako zer behar dugu guztiak, eskuak libre. Todo el mundo necesitamos las manos libres para hacer el siguiente juego. Todo el mundo, manos arriba. Eskuak gora. Bueno, tranquilidad, que esto no es un atraco, Lasai egonez dela lapurketa bat. Esku batekin hartuko dugu sudurra. Beste eskuarekin hartuko dugu belarria, la oreja. Baina. A ver, peña, izan behar da beste aldeko belarria. Hori da, oso ondo. Orain konzentratu behar gara asko, bale? Hiru zenbatzen dudanean egingo dugu txalo eta aldatuko ditugu eskuak, a la de 3. Aplaudimos y cambiamos las manos. ¿Estáis concentrados y concentradas? Uy, qué flojo. A ver, ¿estáis concentrados y concentradas? Benetan! Konzentratuta zaudete? Venga, peña, guazen, bat. Gogoratu, txalo eta aldatu. Bat. Bi eta erdi. Eta hiru, txalo eta aldatu. A ver, baina begia sartu behar da sudurra, que no hay que coger el ojo, hay que coger la oreja. Guazen berriro, bat. Bi eta hiru, txalo eta aldatu. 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 Bat. Bi eta hiru, txalo aldatu, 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 txalo aldatu. Txistularien eskutik datorren urrengo abestia hartzaina deitzen da. Disfrutatu asko, doinu eder honetaz.
Bueno, ¿cuánto tiempo pasan los pastores en la montaña, verdad? Cuidando de sus rebaños, pastores y pastoras. Mientras tanto... Uy, perdón. Ay, perdón. Barkatu. Ay, barkatu. Bizitzaren bidean, argiak eta itzalak egoten dira baietz. Badaude momentu onak eta beste batzutan hain onak ez direnak ere. Horregatik, hartu bai. Pasatuko diazu. Beste bat, hemendik? Zuk? Hartuko duzu? Peña. Bota. Hop. Zuk? Hartuko duzu? Bai. Hartu, bai? Peña! Bota. Pasatu jozu berari. Hori, eta behin bota niri, bale? Bota niri. Hori, niri. Buah! Jarri horrela eskua. Guztiak, bai, jarri. Pasatuko dizuet argia, bai? Pasatzen dizuedanean, hartu, cuando os la pase, agarrar la luz, ¿vale? Fuerte, para que no se escape, bai? Goazen. Badoa, Prest? Sa, hop! Oso ondo. Orain, jarri hemen. Para vosotros y vosotras, guardarla aquí, ¿vale? No la perdáis. Qué importante tener cerca a las personas que nos quieren, ¿verdad? Izar baten argia, zure bidea erakusten dizunean bezala.
abesbatxar. Itxaron. Zenbat musika, Zein ondo nagoen zuekin musika entzuten. Ay. Bueno, pero como he dicho antes, alrededor del fuego también se han contado historias maravillosas, ¿verdad? Voy a contaros la historia del niño gaitero. Umetxo gaiteroaren istorioa, bai? Bazen behin,
nahi izeneko ume bat, herri txiki batetan bizi zena. Bera, herriko musika eskolara zijoan, gaita jotzen ikastera. Eta egunero, herri ondoko baso batetara zijoan, klaseak ondoren, praktikatzera ikasitakoa klasean. Egun hartan, bakarrik abestiaren zati bat gogoratzen zuen. Eta jotzen, momentu batetan, burua altxatu, eta galdu zela konturatu zen. Noski, urduri jartzen hasi zen, zeren iluntzea gertu zegoen. Baina, kemena indartzeko, bere gaita Espainietara eraman zuen, eta jotzen jarraitu zuen. Orduan, zuhaitz baten atzetik, izaki misteriotsu bat agertu zen. Orain nire momentua da. Dotorea, guapoa, jakintzua, bueno, eta baita ere apurtxo bat bihurria ere, galtzagorri bat agertu zen, eta galdetu zuen, nor dabil hor doinu hori jotzen, aspaldi ez dudala entzuten? Kaixo, ni nahi naiz. Kaixo nahi? Eta zer egiten duzu hemen? Ba, ensaiatzen, baina galdu naiz. Galdu egin zarela? Bai. Bueno, orduan ondo egin duzu, abesti hori jotzen. Bidea topatzeko balio bai du. Baina, abesti osoa jo behar da, hay que tocar la canción entera para poder encontrar el camino. Egingo dugu gauza bat. Zer? Bururatu zait gauza bat. 3 aldiz jarraian jotzen baduzu, nik uste dut laguntza topatuko duzula. Bale. Badirudi funtzionatu duela. Gauza bat. Lagunduko diguzue? Nos ayudáis un poquito? Bai, ez da? Begira, egingo dugu gauza bat. Bera jotzen duena, errepikatu behar duzue. Tenéis que repetir lo que toque él, ¿vale? Muy facilito. Ta, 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 ta. ¿Vale? Vamos allá, para poder continuar. Bai, guazen. Chaval! Bueno, badirudi badoala aurrera, funtzionatzen duela. Guztiak batera, bai? Todos y todas a la vez? Guazen, Prest? Bat, biru. Bueno, que sí, que esto va funcionando. Pero todavía nos falta un poquito, ¿no? Oraindik falta zaigu zerbait. Venga, berriro, bai. Topatu behar dugu abesti guztia, etxeko bidea topatzeko. Guazen, guztiak batera, bat, biru.
Bueno, bakarrik falta zaigu zatitxo bat, solo nos falta un cacho. Bueno, Urduri nago, ¿estás nervioso? Yo estoy nerviosísimo. ¿Vosotras estáis nerviosas? Un poquito, ¿no? Vale. Venga, Peña. Guztiak, bai? Guasen, ¿eh? Zuek ere, por favor, vosotros y vosotras también, ¿vale? Venga, vamos allá, ¿eh? Bat, bi, hiru. Hain zen polita, abestia, zein zuhaitzek haien adarrak ireki zituzten, argia pasatzen uzten, eta argizpi bat, hor, basoaren zati bat argiztatu zuen. Begira nahi, hortik da, etxera bueltatzeko bidea. Joango gara? Venga, goazen! Bat, bi, hiru! Eta horrela, topatu zuen bere etxera bueltatzeko bidea. Bueno, cuántas historias, cuánta música, ¿verdad? Pero aquí todavía falta algo importante. ¿Bai? Quiero haceros un pequeño regalo. Oparitxo txiki bat egin nahi dizuet, bai? Eta dira, niri gehien gustatzen zaizkidan kalamareak. Malabareak, baietz, malabareak. Espero dut gustatuko zaizkizuela.
Bueno, badago, Itxaron. Galdetuko dut bada espada, vale? Voy a preguntar por si acaso. Nahi duzue beste pilota bat, bai? Ala, ez? A ver, es dirudi, no parece, pero es que estoy un poquito sordo, Voy a preguntar de nuevo por si acaso. Nahi duzue beste pilota bat, bai? Ala, ez? Barkatu, baietz, ez da? Vale. A lo loco. Bozen, A ver. Oso motxa izango da, bai? Ez itxi begiak ez da segundu bat ere galduko duzuela, bai? Bat biru eta badoa, bai? Bat biru eta badoa. Muy cortito, pero muy bonito. Si sale, aplauso. Si no sale, también. Venga, la de 3. 1, 2 y 3 iba, Bat, bi, hiru eta badoa. Bat. Bi. Hiru eta badoa, Hiru eta badoa. Hiru eta badoa. Vale. Badoa. A ver, ¿presaudete? ¿Seguro, presaudete? Nik ez nago pres. Vale. Que sí, baietz, aldut. Ez duzue pentsatuko urduri nagoela, Bat, aia ba. Bi. Hiru, lau, bost. Bueno, espero dut gustatu izan zaizuela, baina egon lasai, bai? Bihar gauean, opari gehiago egongo direla. Badakizu zein den niretzat oparirik politena? Entzun.
Bueno. Bai. Bueno, badakizue zein den niretzat oparirik politena? ¿Cuál es para mí el mayor regalo? Estar hoy aquí con vosotros y con vosotras. Gaur gauza batetaz konturatu naiz. Eskola honetan, instrumentu ezberdin pilo bat daudela, eta pertsona ezberdin asko ere, bakoitza, berezia eta artista hutsa. Que esta es una escuela llena de colores, y sois vosotros y vosotras las que le dais todo ese color. Alumnos, alumnas y profesorado. Un aplauso para todos y para todas. Hablando de color, agarra un poquito y pásalo para atrás. Zabaldu, botatxera. Itxaron, hori da. Hemendik ere. No os quedéis con ganas, por aquí, por favor, Ez gelditu, Atxera. Hasta atrás. Buah, chaval. Ahora pasa por aquí, No os penséis. A ver. Vale, orain alde honetara, vale? Lagunduko didazue. Etorri ona. Pasatu ona. Pasad para aquí, por favor. Pero no agarréis ahí al fondo. Oraino argiekin hobeto. Txalo bat argien txat, mesedes. Eta soinuaren txat. Un fuerte aplauso para la luz y para el sonido. Eskerrik asko. Txalo bat zuentzat gora, Uste dut, norbait, deika da bilela. Yo creo que hay alguien que ha estado llamándome todo el rato y no me he dado cuenta hasta ahora. Olentxer eta Mari Domingi dira, galtzagorriei deitzen ari gaituztela biharko gauza guztiak prestatzeko. Baina joan aurretik, abestuko dio Olentxer hori bera bestia. Bai? Venga, guztiok elkarrekin. Guazen.
Bueno, baietz, joan behar naizela, Olentxero eta Mari Domingiri laguntzera. Muchas gracias por venir, de verdad, ¿eh? Eskerrik asko. Espero que hayáis disfrutado tanto como hemos disfrutado nosotros. Bai, gogoratu, bai, disfrutatu gaur, disfrutatu bihar, gabonak, negua, udaberria, udara, lagunak, disfrutatu bizitza, bai, muxo erraldoia guztientzat. Agur!